Ia, bai. Bai. Alfa hori erabili dut, nire material lagun horrek neurtu duelako, eta erlazionatu ditut IZ eta IB, eta begira, alfa dala zenbaki bat baino txikiagoa baina altua, zati batekin diferentzia oso balio txikia, balio altua. Beta, esaten badio gurri. Osa, materiale zientziatik etorritako parametroa bihurtu dugu elektronikan erabiltzen ari garen amplifikazio, intensitate amplifikazio beta hori. Bosteun arteko balioa hartu dezakena, beta ikusi dugu. Eta, erdieroaletan ikusi dugun beste erlazio bat, hauxe, hemendik intensitatea pasatzen denean, begira, hemendik onutza, pene juntura honetan, hemendik 0,7 erortzen da. Hemendik onutza 0,7 voltio. Pene juntura bat ondagolako. Eta hemendik onutza, osea, intensitatea horretxe pasatzen denean, hemen zer daukagu? Pene juntura bat gutxi dopatuta. Nahiko gutxi dopatuta, tensio inberso altua jasateko. Eta kasu horretan arazotxo txiki bat genuen, zala gutxi dopatuta dagoenez, hemen daukagun barneko erresistenzia, pues bueno, ez da oso bajua. C esan dezakegu hemen, baina erlazionatzen badegu gure PN junturarekin, RN izan behar da. Honen formulak atera genituen, dopaketaren arabera, mugikortasunaren arabera eta bar, eta mentxe lotuko ziren bi gauzak. PN junturak horrelaxe, PN junturak inbersoan, eta erresistentzia hori. Beraz, horrela dagoenean, aktibo dagoenean, hau aktibo gunea delako, bueno, tensio hauek erori behar dira. 0,7 horiek gehi hori, eta kurbatan ikusiko dugu zer relazio daukan horrek azetasunarekin. Azkenik, 3. egoera. Gure transistorea. Jarraitu behar dugula. B. Jarraitu behar dugula gidatzen. Osea, hemen jarri behar dugu 0,7 voltio. Jarraitu behar dugu aktibatzen. C. Beraz, hemen elektroiak hementxe daude. Ontza pasatzen. Mila honek egiten duen. Baina orain, hemendik sartu dugu intensitate gehiago. Ariketetan bezala. Hasi geha hau bajuarekin, igo dugu, joan geha igotzen, jarraite dugu hau igotzen. Hemen intensitatea igotzerakoan, intensitatea bere handitu da, eta intensitatea handitzerakoan, tentsio hau joan da jaisten. VC, hasi da, bajua izaten. Ariketa guzti hauetan gertatu den bezala. Aztertu dezagun orain, egoera berri hau. Hemen daukagu diodo hau, oraindik on. Eta elektroiak pasatzen. Hemendik onutza. Hau janta daiteke onutza edo gora. Baina orain, begira hau, bajuago denez, PN juntura hau dago. Oraindik inbertsuan, zenen hemen 0,7 voltio ditugu, hau da bajua, baina zer bajua. Osa, inbertsuan daukagu, ez da inoiz gidatzen egon behar, baina oso tensio diferentzia bajuarekin. Beraz, egoera berri honetan, hemen ditugun karga libre gabeko gune hori txikitu egin da. Tensio inberso txikiago daukagunez, orain hemengo karga negatiboak hemen daude, hemengo karga positiboak hemen, eta eremu elektrikoa horrelako potoloa izan beharrean, da orain horrelaxe. Txikiagoa. Eta txikiago denez, hango egoeran, elektroik gehienak erakarrita sentitzen direla eremu elektriko horrekin, kasu honetan gutxiago sentitu behar dira erakarrita horrekin. Batzuk jarraitu behar dute gora joaten, baina ez horren beste, hau txikiago delako. Txikiago delako. Azetuta. Azetasun gunea. VC hau murriztu da, eremu elektriko hau txikitu da, eta hemendik datozen elektroi horiek gutxiago sentitzen dira erakarrita kolektorera joateko. Honek jarraitzen du off, baina eremu elektriko hori txikiagoa da. Hau txikiago da. Hau da off, eta hau da oso handia, eta hemen txikia. Kasu honetan, honengatik,
elektroi gutxiago erakartzen dituelako, IC daukagun korrontea, hor genuena, baino txikiago da. Honengatik. Hemen jarraitzen dugu intensitate hau izaten, IC intensitatea izaten, eta hau gutxi dopatuta dagoen bitartean, dagoenez, hemen jarraitzen dugu izaten hemengo resistentzia RC hau, RN, hortxe dago tentsioa pixkate bertan erortzen. Eta gora hause, galdetu ditzakegu gauzak, zergatik, zein da transistore bipor baten erdierole egitura, zergatik mozten da, zer gertatzen da aktibo dagoenean, eta zergatik gertatzen da hau asetu dagoenean. Orduen, hau ja ikusita, jarri ditzagun benetazko kurba zaugarriak. Jarri ditzagun benetazko kurba zaugarriak, iruzte. Herriak. Ikusi genituenak zeunden oinarrituta hurbilketa horietan, ereduen hurbilketetan, baina benetan gertatzen dena gutxura bera ere, hause da. Ia, gure VC IC grafika honetan, zer ari da gertatzen? Ai, kito, igual, onutxo xo. IC. Eta bertan ere jarri behar dut diodo honen bere kurba. Diodo horren kurba da VD, ID. Eta irudikatu behar dut hemen. VD, kasu honetan VB, jarri behar dut. Eta hemen izango genuke ID, barkatu, diodo honen intensitatea dela IB. Baina proporzionalak direnez izerekin, hau ID izan berko zan, hau VD, ID beharrean guretzat da IB, baina IC proporzionala denez ikusteko biak batera, egin behar diot hau bider beta, eta hemen IC irudikatu behar dut. Grafika berdina izan behar da, baina bider beta. Osa, diodoaren erantzuna da hoxe, esponentziala, E bider VD, kasu honetan VB zati N bider VT, hemen ken bat egongo zen baina utzi behar dut, bider azetasun intensitate bat, bider beta izango zen. Beraz, horra esituko dut. IS, duzte, bai. Takitze, IS. Azetasun intensitatea, bider beta. Hor bertan sartuta, edo hor jarretzak, ez? Hora, xargiago izateko. Hauxe da, hau. Tensio horren arabera intensitate gehiago, eta hemen erantzuna transistorarena. Moztuta. Moztuta gabonean, moztuta, oso moztuta. Mozten dute, diodoak eta transistora mozten dute superondo. Gero, hasi gaitezen, IB sartzen. Polarizatu dezagun, horren bestez, gutxixo. Hemen, horrekin, polarizatu dezagun diodo hori intensitate honekin, IC horrekin, izan berdela hau, eta jolastu dezagun VC tensio horrekin. Orduan zer gertatu behar da? VC altuetan, intensitate hori mantendu behar dugu, axola gabe VC daukagun. Bueno, itxoine hau ez barraztu, Hau da ikusi duguna, VC, hemen, altu mantentzen den bitartean, eremu elektriko horrek erakartzen ditu elektroiak. Baina, zuek kasi, hemen sentitu dezakezue, eremu elektriko hau, ondixo bat dimada, elektroi geixo joan behar direla, ez? Kasi. Hori dela eta, grafika hauek, horrelatxe urbildu dituguna, daukate malda txiki bat, pixkat malda txiki bat, VC altuarekin intensitate gehiago dauka. Baina,
ez digu kasuaren digirik egin behar. Gutako hartu behar dugu horlaxe. Hau da, IB handituta, puntuntara, IC, lehendiziko IC. Eta VC bajutan zer gertatzen da, guk urbitu genduen hori 0,2rekin. Hemengo asetasun horrekin. Gauza da, klaro, gauzak ez dira izan behar horrela. Transistorak idatzen hasten denean, beratazu ez izan behar dugun, 0,7 volti horiek gehi hemengo resistentzia. Orduan, fenomeno horiek direla eta VC hasten denean horrelaxeko erantzun bat izan behar dugu. Adibidez, horrelaxe. Ez da izan bat perfektua. Badakizue, justo mugatan gauzak ez direla horren perfektuak. Eta hemen txe, guk ere dutan hau 0,2 hartzen dugu, baina ikustazue, hemen hasten daia hau horrelaxe izaten, eta hau izan behar da, gure transistorearen, bali hau izan behar da, transistorearen asetasun tensioa, gehi hor daukagun resistentzia horren eragina. Gehi IC bider RC. Ez diogula balorik eman behar, baizik eta ulertu zergatik duen forma hori. Por ahí izaten badegu intensitate altua batean, hemen adibidez, beste IC, erantzuna izan behar da, iapi, hola esen, gutxura bera, eta malda txiki batekin, IB handitzen badegu. Intensitate gehiago sartzen badiogu gure diodoari, erantzuna, bueno, bale, hola eseko zerbait. Maldatxo batekin, eta horrelaxe. Zer gertatzen da, azetasun sakonean, bakitu zer gertatzen den? IB handitzen dugu horren beste, IB handi horren erantzuna izango zen hemen digo nutza, baina horrez dugu inoiz lan egin behar. Hori bai, erabili behar dugu grafika horren, adibidez, zati hau, azetasun sakona hausi izango zen. Adibidez, grafika hori hortu joan gauzan, ez dugula erabili behar. Hor txegon goine. Orduen, balioko praktikoak hemen, aukeratzeko transistore bat. Transistoreak ezaugarri horritan eman behar digute VC Max. Badakizu, gure aplikazioa gehienez horren bi eren. Eman behar digute ere bai, zuzenean asetuta edo dagoenean, IC Max. Gure aplikazioan, edo aukeratzerakoan gure aplikazioan diseinatu behar dugu horren erdira. IC Max, zati bi. Edo adibidez, 40.000 miliamperreko aplikazio horretan, galdetzen badegu, ze transistorea aukeratuko zenuke? Pues, gutxienez, 80 duena hau, IC Max 80 duena, hemen egin behar dugu lana 40rekin, 80 duena, tensioa zemazan 15. 15 baldin mazan, pues, 20. Hau, lo que sea. Bai, 20. Gutxienez. Eta potentzia baldin badagukagu tartean, potentzia, lan puntuak, potentzia ematen badigute Pmax, hau lineala ez denez, hau da, bi hauen arteko biderketa, potentzia maksimo puntuak ibot dira horrexiko zerbait ordene, ariketa daukagunean, daukagun potentzia hori ez badu pasatzen, pues jazta. Baina garrantzizuenak hauixek, eta hauixek. Eta zergatia guzti hau izan da. Eta azkenik ez dakit medizien jartzea. Ez du jarri behar. Bale. Orduan begira. Hau da eskematxo bat. Ibarri Koskor, Nobel saria irabaztetutenean horrelaxe fabrikatu zuten, baina integratzen ditugunean, erabiltzeko transistor hauek fabrikatzen dira egitura erreal honekin. Egitura erreala, zabertu behar dute. Egitura erreala. Osa, edo bai, estruktura erreala. Erraxagoak direlako fabrikatzeko. Horrelaxe, hartzen dugu, igual alderantziz marraztu ere. Bai, hartu behar dut gutxi dopatuta dagoen harri koskor bat. Bai. Bai. Hor, transparentziatan, hemen txeokatzu konexioa.
hau izan behar da, ze? Baina hemen jarri dezakegu hemen. Igual fabrikatzeko ere erraxago izan behar da. Ze konexia hemen. Nik uste dut zentzu dira daukala. Edo, bueno, igual azpian. Azpian ere erraxa da, bai. Edo hemen, edo hemen. Gero, dopatu behar dugu, posible delako hor maskara batzuk intabar, dopatu behar dugu hemen. Hemen dopatu behar dugu, markatu, N, hau N, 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 P, N, markatu. N, kolektorea, dopatu behar dugu, hau, P bezala, eta gero beste hirugarren maskara batekin, hemen, N pila bat, dopatu behar dugu. Hemen elektrodo bat jarri behar dugu igorlerako, eta basea hemen txadidez. Begira, harriko eskorra horrela xartuta, fabrikatzen ditugu gauzak goitik, konexioak ere goitik egin ditzakegu, eta horregatik egin ditzakegu integrazioa. Vale? Askotan harriko eskorra hauek ere kontaktuak azpigitik izan dezakete, eta hau basea. Benetazko egitura horrela eskitzen behar da. Asko dopatutako eremu txiki bat, igorlearen zat, asko dopatuta bat dago horre inbertsuan dagoenean. Eta horregatik, hau behar da asko dopatzea, hau gertatzeko. Hau gertatzeko. Fenomeno hau gertatzeko behar dugu hemen elektroia asko izatea hemen arutza pasatzeko. Vale? Baina horren ondorioz gauza negatiboa da, hor ikusi duguna aurreko ariketan, VEB inbertsuan bajua izan beharko dela. Asko dopatuta dagoenean, inbertsoko tensioak bajua direlako. Osa, arrazia hau izango zen, aurreko ariketan ikusi dugun bezala. Benetako egitura hori. Eta hemen, begira, transistore bada, NPN. Osa, simetrikoa da. Eta beste galdera bat hau ikasten duztunean, erabili dezakegu hau alderantziz. Osa, hau izan daiteke igorlea, eta hau izan daiteke kolektorea. Osa, kolektatu kolektorea asko dopatuta dagoen hortara, eta hau onutza. Bueno, pues, antzeko zerbait gertatuko zen, aldrebes konektatzen baditugu, baina hemen elektrik gutxiago direnez, hau gertatzen denean, oza, alderantziz egiten badegu lana, estruktura honetan, alderantziz. Hau gertatzen denean, hau, bat baino asko ze txikiagoa da. Hori ia bat da, baina hemen, hau asko ze txikiagoa izango zen. Elektroi gehienak joango ziren basetik. Eta gainera, egoera honetan aktiboa egoteko, hau, honek jasan beharko du, tensio inberso pila bat. VCE altuak jasatzen ditu honek, eta honengatik hau bajua izango zen. Osake, bi gauza txar. Alderantziz konektatu ditzakegu, teorien gelditu. Bai, baina beta oso txikia izango genuke, eta inbertsuan kolektoreko tensio bajua jasan ditzakete, eta gure etengailu aplikazio horietarako eta bar negatiboa izango zen. Bale, parentesi txiki bat. Ideia orokorrenetan, zeren galdatu zakezu, ez bak? Ia simetrikoa da, baina bueno ez. Bai egin dezakeguna da, vale, hau kolektorea ez, hau igorlea ez, baina bai egin dezakeguna da, NPN beharrean, PNP. PNP, eta oso antzera funtzionatu behar du. Baina, dena pixkat alderantziz. Elektroia beharrean zurutxoak ditugunez, intensitateak bestaldera joan behar dira. Orduen aurkeztu behar dizuet, NPN, transistore bipolarraren, lagun xelebrea. Lagun inbertitua, PNP transistorea. 2 minutuak horiekin ariketak ez ditugu egin behar, baina 3 jakiteko PNP transistore bipolarra, TRT bipolarra.
bere egitura honen alderantzizkoa. NPN beharrean PNP. Eta gainera eman behar diot buelta. Jarri behar dut. P harriko eskorra oso dopatuta goian. Eta hori izan behar da. Bere igorlea, erdikoa, basera konektatuta, N motatakoa, normalki dopatuta, eta azpian, ondiagoa, P, gutxiago dopatuta, nuen konektorea. Honen simboloa bestaren antzekoa, baina ezberdina, begira. Igorlea goian, intensitateak orain alderantziz, leno igorletik ateratzen da, orain igorletik sartzen da, orain gezia goian, azpian beharrean, eta kolektorea hemen, eta barzea hemen, eta irizpideak horrelaxe alderantziz intensitateak ere bai. Ize, ateratzen dela, hau sartu eta hau atera. Honek egiten duena bestearen berdina. Ereduak ikusi behar ditugu eta ez ditu ariketarik egin behar. Begira, hemen orain, diodo hau PN horrelaxe da. Horrelaxe daukagu diodo hori, kontrolatzen duena transistorea. Hau egon daiteke moztuta horrelaxe. Noiz. Diodo hori hau moztuta dagoenean. Osea, EB moztuta dagoenean. Horrelaxe honein, diodo hori horrela dator. Azkar ikusi behar dugu, ez dugu agiriketak egin behar da. Hau egon daiteke intensitate iturri bat bezala funtzionatzen. Horrelaxe, eta E eta basean arteko diodo hori martxan jartzen badugu. 7 voltio horiektin, basea igorlea kolektorea, IC, dala hau, da beta bideri azpibe. Baina norabideak ezberdinak horrelaxe. Edota egon daiteke astetuta, eta zeartean VC esat, diodo hau egon da, basea 0,7 voltio, VC esat, eta C. Eta baldintzak, ikusi genituenak, I, C, beta bider IB baino txikiagoa, eta hemen baldintza zen V, E, C, altua. Hau baino altuagoa. Osa, baldintza berdinak, baina norabideak ezberdinak, eta transistore hauek buelta manda daude, xagutzarrak bezala, eta hauek lurrera konetatuta lan egiten duten bezala, hauek konetatzen dira elikadura. Beraien lurra da VCC. Hortik hasten dira funtzionatzen. Adibidez, eta ez dugu egin behar, etengailu aplikazioa transistorenekin izango zen hauxe. Gure bateria, ez dugu egin behar, lasai. Eta hauentzat, beraien lurra da orain goian. Hemen. Horrelaxe funtzionatzen dute. Eta beraien basea hemen dagoenez, eta beraien igorlea hemen, txartela, egon marko da hemen. Hemen RB, hemen txartela, gure adibideetako txartela, VEB, da, diodo horren tensioa, kontrolatzeko transistorea, intensitate horrela pasatzen bada, hemen izan behar ditu erresistentziak LED diodoak adibidez. Eta hemen izan behar ditugu, hori, tensioa negatiboak, V bat negatiboa. Eta lurra izan dezakegu hemen, edo hemen, tensio negatiboekin aritzeko, adibidez. Nahiago dugu ondo ulertzea bestea, horrelaxe erabiltzen delako, baina jakin dezagun ere gure NPN transistorearen lagun inbertitua daukagula, berdina funtzionatzen duela, eta aplikazio askotan, bereen artean, kombinatzen dira amplifikadoreak eta bar egiteko, baina guretzako bertan geratu berria. Jakin badaudela egiten direla, eta
batean integratu daitezkela batak eta besteak, bateria arazorik gabe. Eta, erabili behar ez dugun beste gauzat, amplifikazioa ideia. Venga, 5 minuto, 3 amplifikazioa. Hiru zortzi amplifikazio aplikazioa. Gogoratzen baduzue, transistoren aplikazio nagusiak etengailu bezala funtzionatzea, gabiltzalarik egiten, eta amplifikazioa ere esan dizuen. Orduan, oinarrizko ideia izateko lehendabiziko iterazioa amplifikazioa. Begiratu konfigurazio hau. Erabili behar dut hemen elikadura bat, eta jarri behar dut polarizatuta. Hau, aktibo, hemen intensitate iturri bat, horrexeko tresnak ez daude, baina transistorekin egin ditzakegu hau. Polarizatu behar dute resistenzia hauek, transistore hau, eta intensitate maila hau, aktibo egoteko, aktibo. Hau, eta bigarren bat. Hemen. Bi aktibo, resistenzia berdinekin, resistenzia horiek integratuta balio berdinekin, beta berdinekin, I hori pasatu behar da hemendik, I azpi bi, hemendik I azpi bi, eta biak aktibo. Aktibo. Badabiltzate, hemendik sartzen den intensitatea bider beta eginez. Bueno, hemen ez dut jarri oraindik ezer ez. Zen, orain sartu behar diot, sarrerako tensio bat, eta irterako bat hartu behar dut, sistema hori. Vale. Sarrerako tensioa, bueno, demagun, itxuen, hau ez kopiatu, horrela ditugula. Hau horrela xe, intensitatea sartzen da hortik, eta duen egoera izango zen, hau xe, transistore batena, ezkerrekoaren transistoraren egoera, VBE bat, eta IC, VBE, IB diodoaren erantzuna daukagu, bider beta erantzun hau. Hemen, ikustazu ez maldako eskorra daukagun hemen. Eta bestearena, eta hau dago polarizatuta hemen. Hau baldin bada I azpi bi, demagun, tensio hori daukagula. VBE bat, bai. Hortxe daukagula. Eta bigarrena, berdin dago. Berdina direlako, IC bi, IC bat, berdina. Berdina dira. Hau dago, polarizatuta intensitate berdinarekin. Bere bat intensitatea oso antzekoa, VBE bi. Bale, eta orain sartu behar diot tensio bat eta ikusi behar dut irtera bat. Sarrerako tensioa, iturritxo hau, alternoa edo VI, sartu behar dut modu diferentzialean. Bietara. Hau konfiguratu behar dut. Hau aldatzen den bitartean, hau igotzeko eta hau jeisteko. Tensio diferentzial bezala. Osea, VI sartzen badut hemen, eragin behar dut, hau onditzea eta hau murriztea. Tensio diferentzia VI izateko, baina erdia hemen eta beste erdia hemen. Hau ondituz eta hau txikituz. Tensio diferentzial bezala sartu behar dut. Hau eta oso argi ikusten, baina ideia hori isi izan behar da. Eta gero, hartu behar dut, irterako tensio bezala, hau. VC bat, ken VC, osea, VI sartu behar dut diferentziala, eta VO, da, VC bat, ken VC bi. Vale.
Gogoratzazue, hauen forma, hauen esponentziala zan, IS parametro bat, bider E, bider V hau, zati N, zati VT. N dala bat, hauentzat, oza, esponentziak. Eta horren, ikusi behar dugu, nola aldatzen den zirkuito hau, sarrerako tentsioaren arabera. Hemen, egoera honetan, IC bat da I azpibi. Eta ICB da I azpibi. Ikusi zagun zertatzen da tensio sartzen badugu. Bale. Hemen, tensio diferentziala sartu dugunez, sarrerako baseko tensio hori haunditu dugu pixkatxo bat, hau, diferentziala denez, VI hori hemen sartu behar dugu. VI zati bi. Demagun, hau igo dela VI zati bi, eta beste hau murriztu dela, hau, VI zati bi gutxiago. Orduen, hau igo badugu, begiratzazue, hau esponentziala denez, malda handia da. Malda hau erabili behar dugu amplifikazioa egiteko. Lasa, egu igual zaduzu kopiatzen ere. Eta beste kasu honetan, egoera hau izango zen. IC, jaitsi behar zaigu honutza, eta kasu honetan igo behar zaigu honutza. Hau igo behar da, eta hau jaitsi behar da. Hau intensitate hau behar da. Hau handitu, eta hau txikitu. Orden tensio hau txikio, hau altuago, eta bere arteko tensio diferentzia amplifikatuta. Kalkulatu ez dugun egoera berri honetan, intensitate hauek. A ber, begira. Malda hau, begiratu ezagun dut. Hau igo da guzti hau. Eta hau biltzen badut zuzen batekin, malda hori, esponentzial baten malda, kalkulatu dezaket. Osa, malda hori, malda bat, emintxe, M bat, malda bat, izan behar da, honen derivatua, tensioaren arabera. Esponente bat. Hau derivatzen badegu da, funtzioi bera, zati honen derivatua. Hau baldimada bat, honen derivatua, bat zati bete. Osea, esponentziala denez, funtzio hori bera, zati bete. Orduen, malda, egoera simple honetan, da, funtzio hori bera, zati bete. Eta puntu honetan gaudenez, malda puntu horretan izan behar da, funtzio horren balia puntu horretan, I zati bi, zati VT, tensio termikoa, 25 milivoltio, txikia, balio txikia. Osea, malda, ikusten dute, miliamperrekoa, zati milivoltio balio txikiak, osea, edo, ezagit, balio txikia eta hau handuxo. Bigarren malda, berdina ez, bai, maldak berdina dira. Berdinak dira bikasutan, beraz. Egoera berdin. IC bat, hause, da. Hemen genuena, gehi, hau handitu dena. Eta hau zer da, osea, malda da, hau, zati hau, bala VI zati bi, orduene, handitu dena da, malda bider VI zati bi. Malda bider VI zati bi. Eta beste honen kasuan, IC bi, murriztu da hemendik, I zati bi, ken, berdina, egoera berdina, malda, bider VI zati bi. Osea, bat igotzen, bestea jeiste. Intensitateak. Eta orain, VO kalkulatzen badugu, IC hauen arabera, da hoxe. Ia, VO da, tensio hau, dala, VCC, ken hemen dagona, VO da, VCC, ken R bider IC bat, ken, tensio hau, VCC, ken R bider IC bi. VCC, ken R bider IC bi. Hoi badu horrekin, eta hau geratu behar zaigu, R
edo minus R, jarri berut, uste dut, daukadala negatibo. Bai. IC bat, pen IC bi. Minus. Eta hemen sartzen bat ditugu ekuazio horiek, atera zaizkigunak, minus R, bider, eta hau egiten badugu, hauken hau, bera, hau honekin dua, eta IC bat, ken hau, geratu behar zaibia, ateratzen badugu, oza, ken hau bider bi, geratu behar zaigu, I zati bete, eta VI zati bi. Erri, bai. Jarri zukizton rolloa, VO, hau, jarri behar dut hemen. VO da, minus, R. Osea, VO, VI arabera. R, balio handia. Guk polarizatzen dugun intensitatea. Guk aukeratu dezakegu intensitatea, altuago izatea. Zati, handia, zati, balio txiki bat. Eta zati bi, oraindik, edo? Zati bi. Balio handia, hau baldimada 10 kilomio. Hau baldimada 2 miliamper. Hau da, 25 milivoltio. Tensio termikoa, parametro bat. 25 milivoltio, 26 ingurukoa. Boltzmann konstantea bider, eta gitzitnar, hor, atera da. Bider bi. Osea, konfigurazio estandar batean, laborategiko transistorekin, horrexeko resistentzia bat erabilita, polarizatu eta 2 miliamperrekin. Irabazpen hau, ateratzen daia, 200. Osea, konfigurazio simple honek, bi transistorekin eta bi resistentzia 10 kilomioekin, laborategian, izan ditzakegu. Amplifikatuta, sarreako tensio bider 200 hemen. Zergatik, gabiltzalako erabiltzen, B juntura horien diodo hauen erantzun esponentziala. Sartzen digulakor, tensio aldaketak base igorleko tensio egiri. Hauxe da, trukoa da hauxe. Eta konfigurazio hauek erabiltzen dira, amplifikadoreak egiteko. Eta, horrelaxe, hasiko dugu urrengo gaia. Urrengo gunean, ez? Urrengo gunean, bale.